Ikasketa teknikoak emakumeen artean bultzatzea da talentatu programan daukagun helburu bat. Emakumeen 9%ak bakarrik aukeratzen dauz lanbide heziketan STEAM ikasketak eta unibertsitatean 21%. Eta zenbateko hau igo beharra daukagu danon artean. Batez be, gure inguruko enpresak perfil tekniko dun pertsonak behar da bezalako lanerako eta be bai emakumeari lekua eman behar jakelako zientzia eta teknologia munduan. Nik gaztetatik institutuen horienetik ikasitxuaz hizkuntzak, ingelesa, frantsesa eta alemana ikasten eban garaiaretan. Eta ingenieritza bat ikasten danien, ba, hizkuntzak garrantzitsuk di, eta atzerriko egon aldisek, hori itxen dabe laguntzen dabe, ba, hizkuntza horietan ebe, maila bat eukitzen. Ez? Hizkuntzate oso garrantzitsutzi, ze gaur egun digu ba, globalizazioaz, internazionalizazioaz eta horregaz danaz, ba, gure taldin dauzen hemen dazen jentik dauke inglesa, frantzesa, gehien bate horitzen duguna eta alemana bebe. Biarratxeko, ja, kudeatzeko, bezerukin eta kudeatzeko. Gure biharreko teknikune, biharra etxeko, ingenieritza, derrigorrezta ingenieritza bat, ba, modulo berezixataz, bai, hemen ingurun be bai, eta danin, laguntzen da benak, bai dibujun, diseinun, eroserolako perfile eukizkio, balixo dago hemen biharra etxeko. Usten dut, garrantzitsua dela, neskak arlo desberdinetan ibiltzea, ez bakarrikan betiko klitxe horietan, ez? Eta ena astuko sekulea matematikako irakaslik esastanela behin, nahinoan la zientziako hori esastanela. Zuk itxasun beste galderaz, eta zazen neska kuriosiaz, ba, ikerkuntzi etorriko atzun ondo ez da. Eta hor bizkatera bakinean ikerkuntza mundun sartzi, eta bai, zebeti guzta izan gazta, eta kuriosia dieuk izan do, ba, gauzak ulertu, eta gauzak obetzi eta gizartia ilauntzi bizkatez, aurrera penorrek moten. Emakumeak ez dituztelako ikasketa hauek egiten, orduan adibidez Maierren ere ingeniero bat behar danean, ba, entrevistetara zei mutil datoz eta behar badanin binezka bakarrek. Orduan hori nahi baldin badugu berdintasun bat lortu, egin behar duguna da ere animatu ikasketa horiek egitera. Nik ezin ebanean, emakumeen kopurua txikia zen. Nik ezagun neuke, eguneko geizia baino geizio esala egongo. Baina du positiboa, gaur egun nire lagunen artean 11 emakume daukatez ingeniera dizenak. Nire laneko ibilbidein ziren, ba, nesken presentizi, ez da izen handixe, esan, baina bueno, azkenengoko urtiten ikusten da, ba, apur bat igoten doiela. Jakinarazteko, ba, hori, zientzia eta teknologiaren garrantzia eta hori, eta emakumeen presentzia historiaren zehar oso garrantzitsua izan delako ere, zientzia eta teknologia. Neskak arlo tekniko eta zientzia mundu honetan asko dauko bile emoteko, eta batez du gainera mutilek ez dauki esan gauza batzuk igual aporta guen kezela, ez? Eta mundu honetan sartzera eta bai, eta badago leku danontzako, bai, bai. Nik neska guztik animako neban karrera zientifiko ero ingenieritzakuk etxea, zenik nire bizi profesionalen zierri ikusi dut kapazitate asko erakauzela eta euran burungan konfixateko eta aurre etxeko. Ze ni hemen bana, eurape eunen baten aldio. Azkenean helburua hori izan behar da, ez? Hobekuntza, hobekuntza, hobekuntza. Eta horrek betetzen baldin bazaitu, primeran joango jatzu bidea.
Zientzia eta teknologia etorkizuna dira, egin salto ikasketa teknikoetara.